Bueno, bau izan da dana, eskerrik asko da noi, eta beste txalo bat eskatuko dizuet uste ondo merezi dutela. Maialen, Lujanbio, Andoni Egana, Igor Elortza, Ame Txarzaiuz, Onintza Enbeita, eta nola ez, Naia Menbrillera eta Aitor Nobarentzat. Eskerrik asko eta datorren urterarte. arte. Dezio onak zuei da nori, bi mila eta mala gauza politak pasauko dira, guko lan nahi dogulako, de abruari harima saldu deutza gulen gairako, nik harima bat berez badaukat, eta zaintzen dut edarto, baina gaur hemen utziko neuke, elgoi barrezkerrik asko. Arrera eta jarrera gatik, Eskertuta gauzka azue, Txaloen gatik juzkatu ezkero, Ondo pasatu duzue, Baina oraindik umore faltan, Bazabiltzate aizue, Gia da eguna data ondo pasa ezazuen. sue Atzean gendun San Bartolome Jesusen azken nasa aurrean berriz nasimentua, sinisten ez da erraza, eta tartean berxolariak, geldi-geldi lasa-lasa, Naio ez jakin hortik begira eukiko genuen traza. Hemendiko abegiratuta, Ederra zegoen plazan. Zegoztamena zuek jartzea, Bai txaloka eta bai parrez, Ikusi dugu hemen pixka bat, badakigu elgoi barrez. Ankasartzen bat egin badegu, barka zazuten mesedez. badakizue bersolariak esajeratzen du errez. Horain etzera, horrein polita, lehen aizatarra aizatarra ere. Zeruetako fantasi hori enuen ikasi, dena dut itzen jinasi. Bi mila eta amairua ere amalaua badakasi. Zarra joatean, iesi matxik ahoan ez nasi, ta berria ongi asik.